Atalak egin ahal ditugu galdetegietan. Eta horrela pixka bat personalizatu, erantzunaren arabera nora joan galdetegi horretan. Egin ahal ditugu bide batzuk galdetegian, atalak osatuz, eta orduan, pixka bat kontrolatu aurreratuago ikasle aurreratuenak joateko alde batetik galdetegian, eta laguntza behar dutenek, beste alde batetik joateko. Atalak egiteko, egingo duguna izango da kokatu azkenengo galderan eta gehitu atala. Hemen agertu zaigu atala, aldatuko diogu izena, bigarren atala, eta egingo dugu beste bat. Beste bat sortuko dugu, 3, 3, hirugarren atala. Orduan, bueltatuko gara lehenengo galderara, zenbat dira 2 gehi 2. Eta orduan, hemen esango diogu, sakatzen badugu, bertan, eta 3 puntuetan sakatzen badugu, aukera bat dago. Joan atalera erantzunean oinarrituta. Galdera mota guztietan ez da agertzen, aukera hau. Bakarrik aukerakoak direnak edo. Egiten badugu, joan atalera erantzunean arabera, esango diogu, bueno, 4 erantzuten badu, ondo dago, orduan bidaliko diogu bigarren atalera. Eta bigarren atalean egon ahal dira galdera zailagoak. Baina 5 erantzuten badu, txarto dagoenez, bidaliko diogu hirugarren atalera. Eta hor bertan, behar bada, jarri ahal ditugu, biderketak edo batuketak baldin badira, jarri ahal ditugu laguntza bat. Taulak edo beste ariketa errezagoak edo horrelakorik. Hau ere txarto dago, bidaliko dugu umea hirugarren atalera. Eta 6 txarto dago, baita ere hirugarren atalera. Hori eginda, bideratu ahal dugu umea alde batetik, galdetegiaren alde batetik edo bestetik, bere gaitasunaren neurrian. Orduan, ikusiko dugu, frogatuko dugu, sakatuko dugu begian, eta sakatzen badugu 4, ondo dagoena eta aurrera egiten badugu, bigarren atalera joango gara. Atzera egiten badugu eta erantzuten badu 3, aurrera egitean, joango da hirugarren atalera. Horrela kontrolatu ahal dugu pixka bat edo moldatu ahal ditugu galdetegiak ikasleen beharren arabera.